Gaur arteko sailkapeneko lau onenek hirugarren tandan jokatu dute. Lehenengo luzean leia estua izango zela ematen zuen. Aurreneko ziabogara denak batera iritsi dira, baina bigarrenean hautsi eginda estropada. Urdaibaik hartu du burua eta ederki baliatu ditu fofarean lehen kaletik harrapatutako olatu guztiak. Lan erdietan aurkariak 6 segundora zituen eta aurrerago aldea handitu egin dute bermeotarrek. Kanpotik begiratuta itsasoak etzirudien haserre zegoenik, baina patroien trebezia eta erabakiak garrantzitsuak izan dira oso. Azken luzean borroka bigarren posturako izan da. Orio, Hondarribia eta Donostiarrak gertu ibili dira elkarrengandik, baina San Nikolasen amaiera onak bigarren postua eman die oriotarrei eta baita lidertza ere. Koruñako banderarako berriz, Urdaibaik 7 segundoko aldea lortu du aurreneko jardunaldian eta bihar denbora hori ez galtzen saiatuko dira Bizkaitarrak.